Bueno, apirilak 9 da gaur. Berez, aste santuko oporrak hasten die, apirilak 9, osteguna, baina, bueno, konfinauta gare, eta bi gauza komentatzen nahi neban. Bueno, nire ikasliekin sortu duten, oitxura hau, egunean bideo bat egotzekoa, gure klasiei buruz berbaitzeko, eta etxeko lanak eta bar bidaltzeko. Oitxura honekin konturatu naiz, bideoblog bat eitzen abiela, konfinamendu egoera honi buruzkoa. Bai, klasian ematen dien lanetatik aparte, beste diskurso bat be badokatelako. Eta bideoblog honekin, oporretan be aurrera jarraitzuko. Nik uste dut izango dela, nire egunean egunekoa eramatera lagunduko ztan gauza bat, berez laguntzen doztan gauza bat, zetxik ikusten dut beste aldean jendia dagoela ikusten, eta bai kontzertu ematen zuzenekoa xaxau konpartxan bitxarte zeindako zuzenekoan beste aldean ikuslegua egon zan, eta jendia egon zan jarraitzen, eta oin be ikusten dut beste aldean jendia dagoela. Orduan bideoblogak honekin aurrera jarraitzea pentsa dut. Hori izan esatean eugana, eskerrik asko da nahi.